Eskoziako erreferendumak eta Katalunian aurreikusita dagoen galdeketak sortu duten eztabaida eta giro politikoaren aurrean, euskal independentistok ezin dugu isilik geratu. Euskal independentismoaren indarra kalean erakusteko ordua da. Guk urriaren 12an ez dugu hispanitatearen egunik ospatuko. Guk Euskal Herriaren eta munduko herri guztien eskubideen eta askatasunaren aldeko aldarrikapen eguna ospatuko dugu. Sektore, alor, kolektibo eta mugimendu desberdinen eguneroko borroka eta lanari esker, Euskal Estatua etengabe sortzen eta eraikitzen eta Euskal Errepublika aldarrikatzeko bidea egiten ari gara. Gazteak, emakumeak, langileak, nekazari eta arrantzaleak, pentsionistak, euskarazaleak, kulturgintza, hezkuntza arloa eta abar luzea, denok batera Bilboko kale nagusian. Zatoz zeu ere. Urriaren 12an, zatoz Bilbora. Arrezazu parte mobilizazioan. Ospatuarazi nahi diguten jai iraingarri honetan, Estatu Espainiarraren etengabeko ukazio eta inposaketa salatzeko, eta geure herriaren askatasuna eta etorkizuna aldarrikatzeko, gora Euskal Errepublika oihua 4 haizetara zabaldu.